Egun Buenos días. Egun Eskerrik asko, helburua bestelako agintaria, Gobernuko ordezkaria, eskerrik asko aukera emateagatik hemen parte hartzeko kongresu honen inaugurazioan eta eskertuko nizueke edo em, aukera hau auprobetatu nahi dut Euskadiko Gobernuari euskera emateko eta baitaren mundu federazioari ere. Eskerrik asko konsejero, han kongresu importantea antolea zagati. No lo lo intento. Lo intento saiburu, saiburu. Eskerrik. Saiatzen ari naiz. Eskerrik asko kongresu hau antolatzeagatik, bereziki Lanbide eziketa hartzen ari den protagonismoak egokiago egiten du, inoiz baino egokiago kongresu hau hemen egitea Euskal, Euskadin. Espainian lanbide ezik aukera ematen ari zaigu erronka handi bati erantzuteko, gure hezkuntza sistemaren arazoetako bati, hain zuzen eskola uste goiztiarra, baina ez bakarrik erronka horri, eredu berri horretarantz aurrera pausoak eman nahi baditugu, eredu digitalago eta jasangarriago horretarantz, lanbide eziketak argi eta argi, argi eta garbi izan behar du protagonismo handiagoa eta are gehiago enplegu berri horiei erantzun behar badiegu, sortzen ari direnei eta sortuko direnei etorkizun hurbilean. Horregatik, 2008 urtetik, Euspainiako gobernuak lanean hasi da modernizazio prozesu eta eraldaketa prozesu bat gauzatzeko lanbide eziketan eta lehenengo erabakietako bat izan zen. E irakaskuntza eskaintza zabaltzea gure gaztengan pentsatuta. Eta egun hogeita marmila plaza berri baino gehiago sortu ditugu erantzuna emateko gure herrialdeko gaztei. Hain zuzen lanbide eta ikasi nahi dutenei. Eta aurten lehenengo aldiz historian lortu dugu milioi bat gazte baino gehiago egotea oraintxe bertan labide ezik eta ikasten. Baina ez da hori izan gure azken helburua hainbat E ikintzailezak gela jarri ditugun martxan, teknologia gelak, ziklo berriak, ikastaro berriak, elebidunak, orientazio unitateak lan, e, irakasleen prestakuntza ere hobetuta. Segure helburua da lanbide eziketa hori sendotzea, finkatzea, oinarri hartuta elkarlan hobea, elkarlan publiko pribatu hobea eta egokiagoa. Eta horren bitartez gure ekoizpen e, una hobetzea eta iristen ari zaigun eskaintza e, eskaerari erantzutea, ez? Te, profil tekniko kualifikatuagoak eskatzen bai dira. E eskaera horiei erantzuteko martxan jarri dugu urte hauetan. Martxan jarri dutu sortzi titulazio berri, titulazio horiek oso lotuta daude 4.0 industriarekin, digitalizazioarekin, horiek baitira eskaera nagusiak eh, sorkuntza e eunean, Horretaz gain a, e, sortu ditugu, martxan jarraitu ditugu eta berritu ditugu a, kualifikazio profesional behar-beharrezkoak. Hori guztia egina alizateko, ezinbestekoa ez da, lankidetza ona, hau da, Espainiako gobernuaren eta autonomia erkidegoen arteko lankidetza egoki bat, haiek bai dute eskumena azken finean. Eta horregatik eman nahi ditut berriz ere eskerrak eta aintzatetxin nahi dut Euskadik eginduen eta egiten ari den lan bikaina, lan edaren arloan erakutsi baitute, hau, eredu arrakastatxua dela, eta gu erreparatu du, diogu, eh, hemen urte luzez aplikatu dituzuen arrakasta formulei badakizue, berriki, lanbide ziketako lege berri bat onartu dugula, hain zuzen aurreko legeria hobetzeko, eta zuek izan zaituztu egu, gure begien biztan, urteak dramatza ereduoiek eredu horiek garatzen. Eldu edo landu nahi genuen gai funtsezko bat, modernizazio hori benetan gauzatu alizateko zen, sistema bakar batean, lanbide eziketako sistema bakar batean uzartzea ezkuntza mailako eta lanbide mailako, e, lanbide eziketa iruditzen zaigulako integrazio horrek aukera emango digula e, itinerario batzuk ibilbide profesional batzuk sortzea gure langileentzat bizi osoko e, ibilbideak eta bigarren gaia herrialde bezala heldu behar dio, dioguna eta Euskadin urte luzez garatu duzuena da lanbide eziketa duala. Zer esan nahi du horrek? Gure gazte, gure ikasleek, beren jakintza praktikoak eta jakintza teorikoak hezkuntza zentroetan baina baitaren languneetan lortu izatea. Horregatik, mundu berri honetan, zailburuak e, e, aipatu du, aurrean dugun, mundu berri horretan, ekonomia desberdina izango da, enplegu politika desberdina izango da, eta, lan, eta lanbide eziketak funtsesko rola beteko du, mundu berri horretan, are gehiago gure e, produkzio euna egokitu nahi badiogu digitalizazioaren eraldaketa horri, baina baita ere emergentzia klimatikoari, eta 2008 amarrerako, garapen jasangarrirako, helburuekin bat egin nahi badugu. Kongresu honetan, al, baita ere, tartea dugu gogo eta egiteko. Globalizazio eredua krisian sartu da, azpa, azkeneko berrogi urteetan ezagutu dugun ere du hori krisian dago. Eta herrialde gisa ere berri industrializatu egin behar gara. Zergatik, ez dugulako horren besteko hain mendekotasuna izan bat izan behar batez ere sektore estrategikoetan azkenek urteetan ikusi dugu bezala baina mendekotasun hori ez izateko eta reindustrializazio horri aurre egin ahal izateko profil berriak behar ditugu prestakuntza handiagokoak eta teknikoki prestakuntza hobeak izango dut hobea izango dutenak eta hori aukera bikaina da Espainiarentzat bereziki gazte horiek baldin baditugu buruan ez da beraien bizkarrean krisi asko jasan dituzten gazteak. Horregatik esaten nuen aukera bat dela, oso aukera. Bikaina dugula aurrean herrialde gisa, baina ez dugula, ez ditugula aztu behar langileak. Langileek ere kualifikazio profesional berriak behar dituzte mundu berri hori uh, horrean ondo sartzeko, ze oso mediatizatua dago, digitalizazioak asko baldintzatzen du, robotikak asko baldintzatzen du eta baita automatizazioak ere. Eta askoz ere garrantzia handiagoa eman behar diegu gure langileen biziosoko prestakuntzari hori baita nire ustez aukera honena prekarietatea errotik entzeko eta gure laneko harremanak hobetzeko eta hortaz aukera berriak sortzeko langileentzat gure herrialdeko langileentzat ez dut askoz ere gehiago hitz egin nahi badakit hemen islari oso onak daudela baina azken hitz bezala esan nahi dut ba, herrialde bezala badakigu urrats asko eman behar ditugula Europako beste herrialde batzuen mailan jartzeko lanbide heziketari dagokionez baina hemendik esaten dizuet Espainiako gobernuak oso serio hartu duela lanbide eziketa. Erabat, sinetxita gaudela, gogoa dugula, memoria ekonomikoa dagola, hor daudela gertaerak e, ere, baina funtsak behar ditugu, orain zazpi zazpire milioi euro ari gara erabiltzen, er, erronka hoiei heltzeko funts hoien zati handi bat next generation funtzetatik dator, eta horri esker aukerak sortiko ditugu berezikik gure herrialdeko gazteen zat, hemen utziko dut, Ziur naiz guztiok asko ikasiko digula denon ekarpenez eta bet, batez ere zailburuaren intzak errepikatuz, Espero dut argia ekarriko diguzuela eta erantzuna gure galderentzat eta goza dezazuela Eusk Donostiaz eta baita Euskadiz ere asko merezi baitu. Eskerrik asko. Bihotz bihotzez.